Bale, gaurkoan Bidasoako ahotsak saiora Mikel Gartzia ekarri dugu gurera, hain zuzen ere Papenia, hasiera berri bat izena daraman liburuaren inguruan hitz egiteko, eta lehenik eta behin ongi etorria Mikel, konta iguzu pixka bat nondik datorren liburu honen ideia edo ze proiektuaren barruan dagoen sartua. Bale, eskerrik asko, gonbidapenagatik. Nola sortu zen proiektu hau, ez? 2000 eta nik kazetaria naiz, Argiako kazetaria naiz, eta 2018an joan nintzen Bilbora, bertako kale saltzaile senegaldarren inguruko erreportaje bat egitera, bestan ze bizi baldintzak dituzten, nola legeak injustuki tratatzen dituen, eta erreportaje horren harira ezagutu nuen Bilboko Enbolo elkartea. Hau da, bertako senegaldarrez osatutako elkartea, eta erreportaje bat izan behar zuena bihurtu zen elkarlan bat, Enbolo eta Argiaren arteko elkarlan bat, eta esan genuen zergatik ez bihurtu aldarri bat, inorrez da ilegala aldarria, bi proiektu bultzatzeko tresna, eta hortik jaio zen inorrez da ilegala proiektua, sortu genituen kamisetak eta poltsak eta inorrez da ilegala aldarria daramaten kamiseta eta poltsak, eta Enbolo elkarteko lehendakaria Pape ezagutu genuen bide horretan. Eta ezagutu genuen oso bizitza interesgarria daukala, eta pixka bat kasi modu naturalean sortu zen 3. urrats hori, inorrez da ilegala proiektuaren baitan liburu bat ateratzea Papenian gen bizitza eta historia kontatuz. Bale, eta ezakit hau izan den lehen aldia, proiektu literario baten aurrean jarri zarena edo aurretik beste libururik publikatu duzu? Duela urte pila bat, atera nuen beste liburu bat, baina zerikusirik ez daukana gai honekin, migrazioaren gaiarekin, zinemari buruz, zeluloidezko begiradak, eta horre bertan biltzen dituen Euskal Herriko hainbat zine zuzendariren profilak edo pixka bat beraiei egindako elkarrizketen bidez eta. Bale. Ez da lehenengo aldia ez. Bale, eta aipatu duzu, liburu honen gaia gaurkotasunezko gai bat dela, nola tratatu duzu gai hau? Gaurkotasunezko gaia da ezinbestean, egunero entzuten ditugu migrazioari lotutako albisteak, normalean albisteak modu ezkorrean kontatzen dira gainera, baina egia da errefuxiatuen krisi global bat bizi dugula eta migrazioa eguneroko ogia dela, eta orduan gaurkotasun horren barruan ikuste dut honek ekarpen polita egiten duela eta kontatzen duela askok eta askok, migratzaile askok eta askok bizi duten errealitate bat, aldi berean da Papenian gen historia, ze migrazio prozesu bakoitza, mundu bada, migratzaile bakoitza mundu bada, baina egia da elkarbanatzen dituztela edo partekatzen dituztela hainbat ezaugarri, zergatik ihes egin behar izaten duten askotan, beraien lurraldatik, ze bide gogorra egiten duten, Europara iristeko eta gero Europan zer realitatea aurkitzen duten, Bale, eta Papenian gen historia kontatzen da liburuan, ezakit pixkat labur bildu dezakezun edo? Kontatzen da bere bizimodua, nola Senegalen ze bizimodu zeraman, joaten den hiriburura dakarrera bizitza hobe baten bila, zergatik batean erabakitzen duen Europara salto egitea, ze bide gogorra egin duen lehenengo Afrika zeharkatzen, gero Mediterraneoa pateran gurutzatzen, Espainiako estatura iritsi arte, eta gero nola iritsi zen Bilbora, eta Bilbon ze realitatea aurkitu duen, azkenan zenbat ate itxi zaizkion migratzaile eta beltza izateagatik, eta gero hor nola ekonomia sozialean aurkitu duen benetan ate bat edo aukera bat bizimodu duin bat eraman ahal izateko. Bale, eta honelako historia bat kontatzeko dokumentazio lana gogorra izango zen, imaginatzen dut, nola aurre egin diozu erronka honi? Niretzako dokumentazioa oinarrian izan da paperekin hitz egitea. Alegia, ostiralero biltzen ginen, Bilboko Sosarrazakeriako egoitzan, eta hitz egin dugu bai bere bizitzari buruz, baina baita ere gogo eta desente egin dugu, solastu dugu hontaz eta hartaz, eta hori ere jasotzen du liburuak. Egia da bidaia fisiko bat izan dela, Papek egin duena, baina baita ere barne bidaia bat. Bere munduaren ikuskera ere aldatu eginda, ezinbestean, bizi izan duen guztiagatik. Eta pixka bat horren inguruan egiten dituen gogo eta guztiak, eta Afrikatik nola ikusten den Europa, Europatik nola ikusten dugun Afrika, eta gauza guzti horiek ere nik uste dut oso modu interesgarrian kontatu dituela, horrela jaso ditut liburuan, eta uste dut merezi duela baita ere guk irakurtzea pixka bat gure ikuspegia ere zabaltzeko. Bale, eta ezakit oso zaila izan zaizun beste pertsona baten bizipenak islatzea edo nola moldatu zara horrekin?
Nik uste dut agian nire lanari begira hori dela zaiena, ez? Ze azkenean beste baten, larruan jartzen zara, beste baten bizitza kontatzen duzu, erresa egin zaite empatizatzea, oso bizi modu gogorra delako eta baita ere oso modu argian kontatzen duelako, ez, Papek eta oso modu agerikoan, eta ni saiatu naiz ahalik eta modurik zintzoenean kontatzen berak esaten zidana, ez. Bale, eta libura idazteko prozesua ez dakit nolako izan zen, zenbat denbora behar izan zenuen edo nola aurre egin zenio? Hilabete batzuk, batez ere lan handiena izan da esan bezala ostiralero geratzea, lan handiena edo, zeregin handiena izan da ostiralero geratzea eta berarekin elkarrizketa luzeak izatea eta hitz egitea eta bera kontatzea eta kontatzea, ni jaso eta jaso, eta gero horri forma ematea ere, pixka bat nire ustez modu irakurterrazean eta modu interesgarrian jaso ahal izateko, ez? Lehenengo personan dago kontatuta, Papek berak kontatuko balu bezala, eta hori, ez? Pixka bat lana bikoitza izan da, batetik jasotzea bera kontatutakoa eta bestetik hori nola modu erakargarrian eman, ez? Bale, eta norako harrera izan du liburua, jendearentzako interesgarria izan da, eskaera asko izan aldituzue? Pentsatze dut denetik egongo dela, iritzetan nik jaso duana positiboa da. Baina normalean nola izaten da, ez jendeak agian ez bazaio gustatzen ez dizu esaten, baina egia da inguruan eta horrela jendeak eskertu duela eta batez ere aipatzen dizula, ez, horko gogoeta batzuk pentsarazi diotela eta eztabaidarako gaiak badaudela, mami asko daukala, ez, azkenan migratzaile baten esperientzietara hurbiltzeko modu ona da, eta nik uste dute harrera ona izan duela, eta izango duela oraindik. Bale, eta gai horrekin lotuta, migrazioarekin loturiko gai bat da, egunero hedabideetatik iristen zaiguna, ez dakit zuk bizi izan duzun esperientziagatik eta paperengatik entzundako historiengatik, erreala da hedabidek erakusten aldituguten aurpegi hori edo aldira atzetik ezkutatu eta gelditzen diren gauzak? Nik uste dut, modu oso orokorrean hitz egin da, ez, denetik dago, medioetan oso ikuspegi interesatua eta oso ikuspegi murritza ematen dela, ez, hemen bizi diren migratzaileekiko beti estereotipotan oinarritutako irudi asko, ez, eta beti medioetan eta segurazki gizarteko gaietan edo suzesos gaietan, ez, aurkituko dituzu gehiago migratzaileen historiak eta ez migratzaile bat, adibidez ez dakit politikari buruz hitz egiten edo beste edozein gairi buruz hitz egiten, ez, oso nik uste dut ikuspegi desitxuratu daukagula eta baita ere hemen migrazio prozesuari buruz ematen den irudia ere beti dela holdeak datozela, ezingo ditugula jaso, gainezka egingo digula, datozela gure lanak entzera eta beti mezu oso ezkorrak ematen dira eta ez nago horrekin ados, errealitate hori ez da nik paperekin bizi izan dudan adibidez. Bale, eta migrazioaren gaiarekin lotunin, Irunen ere ondoriak bizi izan ditugu, ez? Errealitate hori guregana iritsi da, adibidez Irungo Harrera sareak ikusarazi duenez, ez dakit nola bizi izan duzun zuk egoera hau? Nik kanpotik jarraitu dut, ni ez nago Irungo Harrera sarean, baina badakit lan izugarria egiten ari direla, duela 2 uda edo, ez, egia da Harrera sare hauek indartu zirela, beste herri batzuetan ere, baina Irungoa bizi-bizirik dago, hor ikusten ditugu, ez, San Juanen ere bai egunero, migratzaileei harrera egiten eta pixkate aholkua ematen, eta nik esango nuke paternalismotik haratago baita ere, ez, elkartasuna adieraziz eta pixka bat behar duten laguntza eskainiz. Laguntza bat instituzionala izan beharko lukeena askotan, baina nola instituzioek ez dioten arazoari heltzen, askotan herritarrek beraiek egin behar izaten dute lan hau eta hori ari dira frogatzen Irungo Harrera sarekoek, ez. Bale, eta liburuaren inguruan inbestitz egin ostean, non eskuraitu daiteke liburu hau? Galdera ona. Argia.eus, hau azkenean argiak ateratako liburua denez, argia.eus/azoka helbidean sartuta edo bestela argiara deituta, 943-375-45 telefonora deituta, eskuratu daiteke eta segurazki liburu dendetan ere, Irungoetan bertan aurkituko dugu. Bale, eta elkarrizketarekin amaitu ostean, beti Bidasoa Hotsak saioko elkarrizketatuei galdera bera luzatzen diegu, hain zuzen ere, ea ze lotura duten haiek Bidasoa hitzarekin. Zu irundarra izan da, imaginatzen dut nolabaiteko lotura izango duzuela hitz honekin, ezta? Bidasoa hitzarekin? Bai. Hombre, Bidasoa da nire bizitokia eta Bidasoa da nire egunerokoan, ez,
bizi naizen lekua eta azkenean asko maite dudan lekua, zeren bertan egiten dut bizitza eta oso gustora gainera. Bale, Mikel, eskerrik asko, hauxe izan daena eta eskerrik asko gurera hurbiltzeagatik. Eskerrik asko zuei.